dira Amurrioko festak. Abuztuko 2. asteburuan sartu zen jai giroan herria. Jai herrikoien aldeko batzordeak jaurti zuen lehendabiziko zuziria. Jai herrikoien aldeko egunak piztu du festa Amurrion. Goizean goizetik ekintza ugari prestatu zituen jai herrikoien aldeko batzordeak. Amurrioko parkean elkartu ziren 300 lagun inguru. Aurten pregoilari bat hautatu dugu, eta hori bai izan da berrikuntza bat, eta horretarako 3 elkarte jarri ditugu Facebooketik, bozkatu izateko batengatik, eta elkarteak izan dira, Burubio Kultura Elkartea, Amurrio Trail eta Otxemeak, talde feminista. Iruditzen zitzaigun 3 nahiko talde gazteak direla, oso lan politak egiten dira Amurrion, eta orduan horiek 3 antolatu genituen, eta aurten jendea Otxemeak bozkatu du, eta Otxemea da garaia, eta ni uste merezi dutela, aurten sekulako lan egin dute bai Euskal Herriko aldeako Amurreko mugimendu feminista osoa, gu oso posi, Otxemeak gure lehen pregoilaria izat. Borroka feminista! Gora! Gora Amurrioko jai herrikoiak! Gora! Egitarau oparoa prestatu arren, lana ez da bukatu. Jaio zenetik gure filosofia argi daukagu, gure ideiak oso argi daukagu, eta dira euskal kultura eta identitatea bultzatzea, aiaraldeko taldea eta hemengo talde lokalak baita ere bultzatzea, eta guk aukera ematea beraiek hasieran sobretodo kontzertuak eta emanari izateko, hori argi daukagu, eta gero baita ere batzorde parekide bat gara, gainera justo kulturalki uste dugu, igual emakume esasututako taldea gutxiago direla, eta beti urtero saitzen gara emakumeak holtzara igotzen, berein taldeekin, eta hortaz baita ere beti saitzen gara, eta gero, gurentzat oso garrantzitsua dena, gu honekin saitzen garena da demostratzen, auzolanarekin eta guztion arteko autogesterekin eta guztion arteko harremanarekin eta lanarekin gauzak atea direla. 2018 urte berezia izan da herriarenak jaiko herriarentzat. Izan ere, 40 urte bete dituzte. Hainbat ekintza egin ditu herriarenak kuadrilak 40 urte bete dituela ospatzeko. Hasieran ez zaila, baina poliki hasi ginen eta urteroz, animatuz jente berria heldu zen kuadrilan eta poliki aurrera. Oraingoz nik usten dut nahiko ondo, jendea gaztea heldu da eta aurrera goaz. Gaur hasteko janari bat egin dugu eta saiatu gara belaunaldi ezberdinak batzen, ospatzeko eta oso giro egokia dago inguru honetan eta horretaz gain aurten egin dugun gurdia ezberdina da, beste gai bat izango du eta ere aurten jende gehiago batu zaigu taldera, orduan oso giro ona daukagu eta oso ondo pasatzen ari gara. Kuadrilen aurkezpenaren ondoren lehertu zen festa eta abuztuaren 17 arte egon da Iguarrakoa herriko plazan zintzilik. Igandarratzaldan izan zen Amurreko jaien Txupinazoa. Jendetza batu zen Juan Urrutia plazan eta txupina jaurtu ondoren piztu zen festa. Gora beraz beteta
hartako arratzalde izan zen. Mateo Balbuenak, ondala urteko miliziano komunistak ezin izan zuen pregoia irakurri osasun arazoak dituelako. Horrez gain herriarenak kuadrila esen udaletzeko banda banaketara saldu. Talde horretako kideek plaza erdigunetik zabaldu zuten Julen Ibarrola eta Alfredo Remirezen aldeko elkartasun keinua. Gauzakala herriarenak kuadrila aipatu gabe bukatu zuen ekitaldia udalak. Mesua da jaiak hasi egin direla eta gauza guztiak aldarrikatzeko tokia izan daitekela eta ondo pasatzeko egunak badirela ere. Orduan nabaria da urtean zehar landutakoa begibistan utzi nahi dela, kalea izan behar dela protagonista, bertako jendia, bertako kuadrillak eta zentzu horretan nik uste dut 6 urte hauetan topera bizi behar dugula maite ditugun jai hauek, ez? Aldarri, feministek ere protagonismo berezia izan dute kaleetan barrena. Txumirazo eguneko gaueko mobilizazioa da horren adibide. Erasoen aurkako protokoloa, salaketa telefonoa eta mobilizazioa baliatu ditu hotzemeak talde feministak Amurrioko jaietan. Oso harrera ona izan zuen, Amurrion ez dira normalan egiten gaueko maniak eta egia esan jendeak erantzun zuen eta oso pozik gelditu gara emaitzarekin. Aurtengo jaiei begira, hotzemeak talde feministak egin duen planteamendua izan da gutxi gora bera aurreko urteetan bezala, baina aurten berrikuntza batzuk sartu ditugu. Mantendugu martxan gure protokoloa eta Aiaraldeako talde feministak duen telefono zenbakia edozein erasori erantzuna emateko edo edozein gertakariri erantzun babes edo behar dena emateko, eskaintzeko. Txosnagunean aurrera eramaten dugun protokoloa izaten da txanda bakoitzean komentatzea protokolo bat martxan dagoela eta zerbait gertatzekotan gauza batzuk edo pauta batzuk eman behar direla eta bete behar direla eta protokoloari begira hori izango litzateke komentatzeko duguna. Kontuan hartu eta txosnaguneaz dagoela bakarrik osatuta eragile batengatik baizik eta beste batzuengatik, alegia mendiko lagunak taldea eta presoen txosna, kontuan hartzekoa da eragile horiek ere sartu behar direla gurekin elkarlanean, txosnagunean eskaini ahal izateko jai eredu benetan sinesten dugun jai eredu herrikoi batean eta giro osasuntsu eta hori posamenean oinarritutakoa. Gainera aurten aukeratuak izan gara txosnetan pregoia, jai herrikoien izenean pregoia emateko eta guretzat bai izan dela ohoretsua, azken finean daramaguia 4 urte Amurrioko kaleak feminismoz eta morez margosten eta azken finean hori gizarteak esatea bai, zuek izango zarete aurten pregoilariak edo babes hori eskaintzea, azkenean erantzun bat delako eta aditzera ematen duelako Amurrioko biztanleak ados daudela egiten ditugun 11 ekintzekin, ez bakarrik manifestaldi, baizik eta beste esparru batzuetara eramaten ditugun dinamikekin. Umeek, gazteek eta edadetuek guztiek izan dute egitarauaren baitan gozatzeko aukera. Abuztuaren 13an adibidez, Amurrioko pertsona edadetuena omendu zuten. Gazteek aldiz kalego egunea eta gazteguna eduki zituzten. Haur edadetu eta gazteak izan ziren asteleheneko protagonistak. Herriko pertsona nagusinari omenaldia egin zioten goizean eta nagusintzako baskari eta antzaldi egon ziren gero frontoian.
batzordeak aldiz, gazte egun antolatu zuen Txosnagunean. Herri Baskari eta kontzertu akustikoa egon ziren besteak beste. Arratsaldean aldiz, parkur eta elikadura tailerrak egon ziren herrian. Dozenakan nerabe bertaratu ziren. Gaur hemen gaude, pizza faltsuak egiten ari gara eta hor koktelak egingo ditugu ezberdinak. Orain gaude koktelek mojitoak prestatzen, baina gero beste batzuk egingo ditugu. Helburua azkenean da 11 urtetik gorako umeak gauza ezberdinak egin ahal izatea eta horrela haiek ere parte hartzea jaietan. Iluntzean Gaztegunaren egitarauko kale kontzertuek hartu zuten herria. Kuadrillen jaikozearekin esnatu zen abuztuaren 14a. Goizean zehar, azoka eta marmitako txapelketa egon ziren besteak beste. Eguerdian, trikipoteoak alaitu zituen kaleak kuadrillen Baskari eta Jolatzei ekiteko ondoren. Tokiko produktuen salmenta eta gastronomia izan ziren nagusi kuadrilen eguneko goizean. Azoka eta marmitako txapelketa egon ziren Juan Urrutia plazan. Zoaztera doa, aurkeztuko gara, herrikoa gara, musikara maten kaleta. Protagonista nagusiak baina jai kuadrilak izan ziren. 100 lagun bildu ziren San Anton plazan egin zen Baskarian. Arratsaldean aldiz, kuadrilen arteko jokoak egin zituzten parkean. Gurekin elkartzeko presaudela, herriko zua piztu guazen aurrera, bizirik mantenduko dugu gaua. Deno batera, uoioka, entzun dezaten txabolagu gara. Ezin gelditu, dantzatzen, eskuak gora txabolagu gara. Txabolagu gara. Txabolagu gara. Atzoko zauriak zaila zaitezazten, gaitzaren itzan argi bihurtu dezagun. Gora eta bera, mundua biraka, gauek oroipen lauzoak okoan. Deno batera, uoioka, entzun dezaten txabolagu gara. Ezin gelditu, dantzatzen, eskuak gora txabolagu gara. Txabolagu gara. Iluntzean jendan dana bertaratu zen San Anton plazara ohiko dolosteak afaltzeko. Abuztuaren 15 aldiz esen horren egun indartsua izan, baina hainbat gauza egon ziren herrian. Dantza emanaldia, atzok degin erakustaldia edo jai herrikoien aldeko batzordeak antolatutako bertso saioak girotu zuten arratsaldea. Tikatera eta mesto. Deno batera, uoioka, entzun dezaten txabolagu gara. Ezin gelditu, dantzatzen, eskuak gora txabolagu. Iluntzean Sabin Guaresti gazte amurrioarra aritu zen holtza gainean hainbat lagunen konpainian. Txabolagu gara. Txabolagu gara. Ohi bezala, San Rokeko zelaietan elkartu ziren Amur eta inguruko herritarrak abuztuaren 15 eta 16an.
San Rokeko zeleietara mugitu ziren asteazkenean Amurrioko jaiak. Aberen zein tokiko produktuen azoka egon zen goizeko lehen ordutik, eta aurrezko eta joten txapelketa egin zen eguerdian. 100 lagun bertaratu ziren jai giroaz gozatzera. Aurtengo txapelketa 53. edizioa izan da. Aiara Antzetaldeak antolatzen du azken aldian eta gu gabiltza lan horretan. Garrantzitsua da txapelketa hau egotea Amurrion, gure dantzariak ere etortzen direlako ikustera eta horrela ikusten dute maila altu bat lortu daitekeela eta motibatzen dituenez gero indarrarekin hartzen dute ere beraiek jarraitzea dantzataldean eta ensaioekin jarraitzea. Eta gero osasunari dagokionez, azken aldian limitea jarri dugu 10 aurreskulari eta 6 fandangotarinari, ez banaiz okertzen. Eta aurten gutxiago egon dira, baina badaude urteak kanpoan gelditu dena jendea, eta baina horri biltzen gara. Aurten 7 aurreskulari egon dira eta 5 fandangotarinarin, eta nahiko ondo. Gero, San Roke egunari dagokionez ere, nahiko garrantzitsua da fandangotarinaren txapelketa, jende asko biltzen du eta jendeari gustatzen zaio horrelako dantzariak ikustea. Esan barra dago dantzari gehienak Gipuzkoa eta Bizkaitik etorri direla, aurten aurreskulari gehienak Bizkaitik eta fandangotarinaren gehienak Gipuzkoatik. Arabarren falta somatzen dugu eta baita ere eskualdeko aurreskulari honenari saria daukagu eta urtero gelditzen da eman gabe, pena bat da. Beraz animatu eskualdeko dantzariak, eta hori esaten nuen bezala gehienak kanpotarrak dira eta eguna aprobetxatzeko Amurrion parte hartzen dute goizean eta gero Laudion berreskuratu eginda eta fandangotarinaren txapelketa eta orduan gehienek dobletea egiten dute goizean Amurrion eta arratzaldean Laudion. Arratzaldean herrigunera itzuli zen jai giroa, Funbox Factory ikuskizunak jende ugari erakarri zuen. Iluntzean kale antzerki emanaldia egon zen San Anton plazan. Urteak daramatzate jai kuadrilek karrozen desfilea prestatzen. Azken asteak buru belarri lanean eman ostean, errepidera atera zituzten euren lanak. Dantzak, musika eta kolore biziko azpiegiturak baliatu zituzten kuadrileek herriko kaleak alaitzeko. Desfilea baina gora beratzua izan zen, Elboli kuadrilari karroza apurtu zitzaion Gurdia egoeratzarrean zegoelako. Taldeko kideek nabarmendu dute Gurdia eta sorgailoak Amurriko udalaren erantzukizuna direla. Gauzakala, datozen urtei begira neurriak hartzea eskatu diote tokiko erakundeari. Iguarrakoaren jaitzierarekin agurtu zituzten jaiak amurrioarrek. Dena den nekeari aurre eginez dantzaplazan aritu ziren jaietako azken traka piztu aurretik. Euripean esnatu zen Amurrio jaien azken egunean. Hala ere, eguraldi txarrak ez zituen Amurrioarrak ikildu. Goizean goizetik dozenaka lagun elgartu ziren San Rokeko zelaietan. Arrautzo pile eta makailo txapelketa egon zen bertan, baita mesa nagusia ere. Iluntzan aldiz, dantzaplazarekin eta Iguarrako agurtzeko desfilarekin eman zitzaien amaiera Amurrioko aurtengo jaiei.